etorriak Txiotesia 5 lehiaketako sari banaketa ekitaldi berezi honetara. Zurin Etxanobe naiz, unibertsitatea.net atariko koordinatzailea eta gaur jakinaraziko ditugu nortzu diren 5. edizioko irabazleak. Txiotesia 2013an sortu zuen UEUk euskal ikertzaileen lanak gizarteratzeko eta lan horien atzean zeuden pertsonak nortzu ziren gizarteari esateko. Eta aurtengoa dagoeneko 5. edizioa izan da. Gainera aurten, eskertu egin behar dugu, bidelagun izan dugu EHUko Kultura Zientifikoko katedra, eta emaitzarekin, aurten izan dugun harrerarekin ezin posago gaude. Azaroaren 17an egin dugu Txiotesiaren 5. edizioa, eta 74 euskal ikertzaileren lanak ezagutzeko aukera izan dugu. Euskal Herri osoko unibertsitateetako ikertzaileak ezagutzeko aukera izan dugu, baita ere atzerriko hainbat unibertsitateetakoak, 74 ikerketa, 74 ikertzaile euskaraz, benetan ederra izan da. Aurtengoa sari banaketa berezia izango da, gaur Bilbon egotekoa ginen, Bira Kulturgunean, eta egoerak ez du baimendu, eta hemendik besarkada eta musu potolo bat Birako gure lagunei. Aurten gainera, luxuzko epaimahai bat izan dugu, lan guzti horiek baloratzeko, hor izan dira Raquel Gamito, Iñaki Sanzazkue, Goio Arana, Itziar Garate eta Libe Mimenza, eta hemendik eskerrik asko egindako lanarengatik ez duzue bat ere erresa izan. Iritsi da momentua, esaiguzue, nortzu dira 5. edizio honetako irabazleak? Txiotesia lehiaketako kategoria originaleko saria emango dugu jarraian, baina lehenik bizpahiru hitz aurtengo epaimahaikideon izenean, bai jasotako ustaz eta baita egindako lanaz ere. Hasteko asko gozatu dugu edizio honetako 74 lanekin. Gure kuriositatea ase duzue alde batetik, eta bestetik kuriositate horri hegalak emateko gaitasuna ere izan duzue. Gehiagoren bila joateko gozea piztuta utzi baitiguzue. Aitortu behar dugu, izenburu batzuen atzeko aho korapiloak askatu ezin da geratu garela lehen kolpean. Kontzeptu handi edo oso zehatz eta teknikoen atzean zer dagoen zehaztu ezin da. Baina horretan ere asmatu duzue, bai batzuek behintzat. Zientzia eta jakintza denontzat ulergarri egiten. Saiatu zarete eta eskertzen dugu. 5 epaimahaikideok lan luzea izango delakoan bildu gara, baina denon puntuazio tauletako multiplo amankomunek adostasunera eroan gaituzte laster batean. Bat etorri gara, bada ikerketa lagin zabala euskal ikertzaileen artean, eta bada artea egiten den hori kontatzeko ere, are humorez aritzeko ere, eta baita ikerketa, ikergai eta ikertzaileen jolaserako ere. Txiotesia lehiaketako 5. edizioko txiolari originalena ezagutzeko tenorea iritsi da. Ikertzaile honek tesiaren parte bihurtu gaitu lehen unetik, eta horrela ekintzaren parte izatearen garrantzia transmititu digu. Modu jostalari, autentiko eta errazean lortu du bere helburua. Tesia azaltzea, irakurlea erabiliz eta hartzailea ikerketaren baitan murgilduaraziz. Azken txioan argitu digu jolasa eta horrekin bat azalpena, bai tesiaren metodoa eta baita ondorioak ere. Estrategia arriskutsua hartu du egileak eta hauxe da osatu duen txioari eder eta erakargarriaren emaitza, kategoria originaleko saria. Izenburu honen atzean aurkituko duzue aurtengo ustako pieza originalena. Andrei Sbegianxe, hausnarketa morala eta politikoa. Eta ikerlan honen egilea da Eider Urkola Ezeiza. Zorionak Eider, zorionak baita kategoria originaleko beste finalistei ere, eta amaitzeko eskerrik asko Txiotesia lehiaketako 5. edizioan parte hartu duzuen 74 ikertzaileei. Jarrai dezagun zientzia euskaraz egiten, eta jarrai dezagun zientzia euskaraz zabaltzen.
Zorionak, Aider, hitza zurea da. Txiotesian parte hartzea animatu nintzen batez ere gure lana euskaraz azaltzeko ez daudelako bide asko. Eta gainea txiotesiak gure ohiko formatuetatik kanpo ateatzea, orduan oso ekimen divertigarria da. Erronka oso politia iritsi zait oso divertigarria, ni gainera lehenengo aldia da parte hartzen nuna. Eta asko balio izan dit bai besteak ze idean iten ikusteko, eta baita nire tesi beste ikuspuntu batetik behidatzeko. Askotan ibiltzen dituen formatuak eta azkenean beti berdina de artikuluak, ez dakizzer, bakizzer, eta baten beste modu baten zure lana aurkeztea nahi asko balio izan dit. Eta saria pozik, gustora. Tira, txio ulergarriaren irabazlia da Ainhoa González Pujana. Adi Ainhoaren tesiaren izenburuari, irakurri egingo dut. Zelula estromal mesenkimalen eragin immunomodulatzailea sustatzeko bioinspiraturiko 3 dimentsiotako sistema funtzio anizdunak. Kontatu daiteke 6 txiotan titulu honen ostean dagoen jakintza? Eta bere ikerketarekin lortu dituen emaitza aipagarrienak, Ainhoak hori lortzen du. Oso ari garbia eta borobila lortu du. Gainera txioak aberastu ditu elemento multimediekin. Eta 6 txio laburretan ulertzen dugu zein dan tesiaren nondik norakoa. Zorionak, Ainhoa, zoriona finalistei eta zorionak parte hartu duzuen guztioi. Zorionak, Ainhoa. Zelakoa izan da esperientzia? Kaixo, Ainhoa González Pujana naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko nanobiofel taldeko ikertzailea. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet antolatzaileei txiotesiaren 5. edizioan txiolari ulergarriena bezala aukeratzeagatik. Ekimen hain polit honetan parte hartzea aukera bikaina iruditu zitzaidan ikertzaileon lana gizarteari hurbiltzeko. Divulgazioa ezinbestekoa da zientziak duen balorea agerian jartzeko, batez ere gaur egun biziari garen egoera honetan. Horregatik, lehiaketa honetan parte hartu duten ikertzaile guztiei eskerrak eman nahi dizkiet ere, haien lanak ezagutzeko aukera emateagatik. Berriro ere, mila esker. Zorionak eta eskerrik asko parte hartzaile guztioi, jarrai dezagun zientzia eta euskara uztartzen, eta txiotesia zein itxarongo zaituztegu. Agur!